nazionalismoa lehenik eta behin ikuste dut sentimentu bat dela zentzurik onenean aipatuta eta barnean eramaten den zerbait gero garatu behar dana norberaren ekimenez eta norberaren praktikaz. Ni beti danik izan dut interesa beste herrien borrokak eta ezagutzeko, ezker finean Euskal herritarra izan da eta borrokatzen ari den herri bateko kide izan da eta langile klaseko kide izan da, gainontzeko herrietako borrokak, borroka irautzaileak eta ezkerreko borrokak ikusten eurekitatik ikastea eta Euskal Herriaren ekarpena ere borroka hauei emonaldi izatea oso garrantzitsu izan da beti. Maila pertsonalean niretzako izugarrizko esperientzia aberasgarri izan zen, Palestinara joan izatea duela 8 bat urte, eta Palestinan ikasi genuenak niretzako inflexio puntu bat markatu zuen, eta zentzu horretan ikusi nuen beste kultura, beste hizkuntza eta beste bizipenak izan arren, azken finean mundu osoan dagoela jendea ideia eta helburu antzekoen alde borrokatzen, ez? Hau da, norberaren herrien autodeterminazio eskubide eta independentziarako eskubidea, palestinarrak eta euskaldunok ari garen bezala, eta langile klasearen eskubideen borrokaren alde. Eta hori gertatzen da Euskal Herrian, Palestinan edo beste herri batzuetan. Hortik aurrera, niretzako internazionalismo, maila pertsonalean beti izan daia barnean eraman izan duan zerbait, eta Palestinaren ostean beste herri batzuk etorri izan dira, Sahara, Kurdistan, eta Latinoamerikako hainbat herri, eta azken finean ikuste dut internazionalismoak maila pertsonalean ekarri didana da ikastea humilago izaten eta toki guztietan zer ikasi badagoela toki guztietan ikustea, eta batez ere beste toki horietara goazenean ikastera joaten garela eta ez irakastera. Eta zentzu horretan oso aberasgarri uste dut eta edozein pertsonaren munduari begirako ikuspena eta guzti hori zabaltzen laguntzen duela. Eta azken finean gero Euskal Herrian ikasteko eta aplikatzeko irakaspenak hartzen ditugula. Nik uste dut internazionalismoa egun Euskal Herrian bizitzen ari garen prozesuari begira oso faktore garrantzitsua dela. Azken finean ere hor ditugu beste herri batzuetan eraman diren borrokak, bai borroka nazionalak, eta hor daukagu Irlandako kasua edo Hegoafrikakoa, eta hauetatik zer ikasi badugu, eta beste alde batetik ere maila sozialean gaur egun burutzen ari den beste borroka batzuen gandik asko ikastea daukagu Euskal Herrian, ez? Hau da, Venezuela edo Bolivia edo Latinoamerikako beste herri batzuetan emoten ari den aldaketa politiko eta sozialetatik zer ikasia badugula, ez? Zentzu horretan, ustot, Euskal Herrian emoten ari den prozesuari ekarpen bat egin dezakeela beste herri batzuetako esperientziak ere. Eta maila berean Euskal Herritarrok kanpora goazenean ere oso garrantzitsua deritzot hemengo egoera azaltzeari eta azken finean Euskal Herriko internazionalista bakoitza bozera maile bilakatzen da urterik urtera brigada guztietan gure herriaren berri emonez eta horrek izugarrizko garrantzia du askotan behar beste onarpen ez duena eta errekonozimendu ez duena, baina ez balitzi zengo urtero doazen hamarnaka brigadisten gatik mundu zabalean askok ere jende gutxiago jakingo luke Euskal Herriari buruz eta nik uste dut beraz errekonozimendu bat zor diogula brigadista eta militante internazionalista guztiei. Zentzu berean uste dut internazionalismoak gaur egun langile bezala eta langile klaseari begira izugarrizko garrantzia daukala. Momentu honetan Europan pairatzen ari garen krisi kapitalistaren ondorioak argi erakutsi dute internazionalismoa herrien arteko samurtasuna izateaz gain herrien arteko behar izana eta herriok behar dugun eta langileok behar dugun zerbait dela. Izan ere, inoiz baino garrantzitsuagoa da beste herri batzuetako Europako eta mundu osoko langileek daramaten borroken berri izatea eta borroka horien inguruko ezagupena izatea, Euskal Herriko langile borrokaren berri ere emotea eta era koordinatuan alden neurrian guztiok batera joateko krisi kapitalista honen kontra eta bere erantzuleen kontra. Etzaiak hori oso argi dauka, beti saiatzen da beste borroken berri ez emoten eta guk
Euskal Herritar gizara eta langile gizara, inoiz baino garrantzitsuago da, lehen eskutik beste borroka batzuen berri har dezagun eta gero Euskal Herrian azal dezagun eta aldan neurrian beste herri batzuekin bakoitzak bere topiki baina batera jo dezagun. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi, segi.